A ber, bai. Vale. Venga, hasingo gara. Atzalde hon, denoi. Eta eskerrik asko, etortegatik, gure itzaldi hontara. Bueno, hemen gauz jasarritza Leire eta Aritz, eta ni neu, Raul. Vale? Gero diapositiba baten ikusiko zentzu dian gure taldean dauzen beste kideak, vale? Orduan gu hirurun artean ingu hitzaldi hau. Gau, aldi bereko iltzupena, ez dakit ikusiko zebein, horre sarreran, bai, baten batek bihar badao, lasai hartu pinganilua eta, bueno, espero dutenak ulerketia, galderak eta, bueno, ezue joan ikusten ezue iken joan, edo estela bukaeran, ero, bueno, arazo barik, bai. Nik azaldukot hasierakua, hau da, zer dan gure energia komunitatea, zertarako sortu dugun hau, eta zein dan ninjako ibilbidea, bale? Gero Leire pasako gara proiektu zehatz, lehenengo proiektua aurkeztera, eta hor Leirek aurkeztukutu, bueno, detaile teknikuak eta gero ja Aritzek aurkeztuko nada izango da diru kontuak, bai? Azkenien jarri beharreko dirua, eta, bueno, nola finantziatuko dugun proiektua, eta, bale? Eta gero ja bukaeran ingotena da, bueno, mendik aurrera urrengo urratzak zentzuk izango dira, bai? Interesauta dauserentzako. Punterua. Bueno, aurrera. Bueno, aztu aurretik, gero bukaeran, hemen batzu basareia kooperatibako bazkideak, bestatzuk ez. Ez areinak eta interesauta zauzeinak, hor dao bukaeran irteeran papeltxo bat, gutako bat egongo da hor izenak hartzen da, bale? Interesauta baldin bazauzei, gero bihalduk esatzue informazioa. Hemen daku hor papelian dauena, hori be e-mailez bihalduk esatzue, eta gero harremanetan egoteko behar dugu zeben e-maila, oingoz, bale? Eta hori. Venga, Pau da ontxe komenta dutena, zergatik eta zertarako energia komunitate bat, honeko da izena, ez? Ibilbidea, eta gero ja, proiektuaren aurkezpena, 3 atal horrekin, eta bukatzeko galdezkeak. Ez dakit hemen jarri bestaldien. Bueno, zergatik eta zertarako energia komunitate bat, bai? Bueno, ez gara lehenengoak, hemen gure eskualdean badauz beste batzuk, baino lehenago sortu zirenak, eta etorriko dira beste batzuk, bai? Guk ez du bidea hasi, hau dana datorre bai bultzatuta, Europatik, estatu mailan, gero, bueno, Euskadi mailan eta abar, eta bueno, gero eta herri gehiotan, dabitze olako energia komunitatea sortzen, bale? Eta azkenean herritarrok sortutako erakunde bat, bai? Zertarako, bueno, hor ikusten dugu, munduan dakun arazo potolo hori, azkenean aldaketa klimatikoa eta, bueno, ez ikusten eta asko entzuten da, nik uste dute bastante geixo entzun biako sala, horri buruz, igual egunero, por bat, espabilatzen dugun da nok apur bat, baina, bueno, ikusten da, ez, transizio energetiko bat itieko biharra, ez? Hau ez da jasangarria, ez da jasangarria otia egunero gauzak erretzen, gasolina, gasolioa, gaza, dakun bizimodua askotan ez da gaza, jasangarria besta, eta, bueno, faktore asko dauz, baina gu zentrauko gara, energia komunitate baten, energiaren gaian orluan, bai? Kontzientziazioa, bueno, honekin daudan alotuta, azkenean, ez? Transizio energetiko hori gauzatzeko, bueno, azkenean kontzientzia hori gara, eta, bueno, energia komunitate bat, izan leke, beste askon artien, tresna interesgarria horretako, bai? Energia kontsumua murriztu eta optimizau, bai? Kontzientziatu eta gero, zertako, horretako, bai? Azkenean ez beharrez da energia da energia jasangarriena. Ez bada konsumitzen, ez da behar, eta orduan ez da produzu behar, eta ez da, ez? Ez dugu arazo bat orduan, ez? Orduan, bueno,
lehenengo urratsa esaten da hori. Beste gauza da sortzea energia jasangarria, bale? Baina ez badu konsumitzen, ordu atu hobeto, ez? Energia buru jabetza, azkenian bakiu zelako enpresen eskutan egoten garen, ez? Enpresa ondixak, Iberdrola bat, Endesa bat, eta bar. Bueno, haren helburua bakiu zentzu dian, dira helburu ekonomikoak eta puntu, ez? Orduan, azkenian helburu ekonomikoak tartian o medio baldin badauz, bitartekuak eta proiektuak eta azkenian nora bideratuta dauzen, azkenian nunbaitetik eta ateko etekin hori, ez? Inversoriak jarritako diruari, bai? Orduan, bueno, beste olako tresnakin, adibidez energia komunitate batekin, bueno, daitezke por bate neurri baten bentsat, ze guztiz autonomo izatia eta, ez, independente energia mailen, oso zaila da, lortu leike bai oso zaila, baina, bueno, bentsate apur bat, ez egon horrein enpresa horrein menpe bakarrik, ez. Bueno, hori da, nola, gero, energia berriztagarria sortzen eta banatzen, bueno, hau dana, honi dana laguntzeko era bat. Bueno, eta horretako, proiektuak sortu, proiektuak martxan jarri, gaur aurkeztuko duna modukua, eta horrela, hori, hau dana, esaten duen, apur bat lortu ez. Eta baita beste faktore bat edo, izan leke, familia batzuk, edo etxe bizitza batzuk, zaki doinatin, izan betaino, egongo dia bai, beste leku batutan, betzen dut askoz gehiago bai, zaurgarriak dira, eta energetikoki, batzuk zailtasunak ikuko dabe bai, ez? Energia lortzeko, energia hori ordaintzeko, ez? Orduan, gure bete beharren artean bai, hori eukiko du beti buruan, ez? Nola hain, neurri baten, edo alda neurrixan, horre bai eragin bat eukitzeko, bai? Bueno, horretako, nahi dugu, edo sortu dugu energia komunitate bat, bai? Vale. Bigarren kapitulua honekoren ibilbidea. Bueno, hemen induguna laburbildu, eskema baten oin arte inakua. Horre bilera asko egon dira eta historia asko, baina, diapositiba baten laburtuta hau izango ditzake, bai? Horre 2023ko urrien, horre udalak bultzatutako partaidetzazko horrekontutatik, hor sortu zen proposamen bat, izan zala, udalak energia komunitate bat sortzeko prozesua erraztia, bai? Beste ekintza ero proposamen askoan artean hori irten zen, eta orduan, udalak horri hartu eta martxan jarri eben olako prozeso bat, bai? 2008ko iraien hasi zen prozesu hori, udala bultzatutakoa, eta horre hon zen dinamizatzaile enpresa bat, ez? Baita kooperatiba bat, eta baita laguntzaile, aholkulari tekniko bat edo, Goiener izan zala, Goiener enpresia, kooperatiba bat bai. Horrein zian, bederatzi zaio, hasi eran, zagit, zenba gente, oitamar berroi pertsona bai, saio batuta egon ziren, bai? Saio horreitan zein geben, batez be ikasi, entzun, ariketa batzukin, hau da, formakuntza beba izan zan, eta, eztabaidak, eta joan zan hor, apur baten fokatzen poliki. Azkenean hemendik asmua da energia komunitate bat etaratia. Orduan, hasi behar garaiak gauzak itxen. Hasi erako saiotan, esan zen, komodo da entzuten geixen bat, ariketan bat ero, baina gero toko zan esatia, hemen remango biga, eta hasi bigara zehazten zer egin, eo zentzuk nahi dugun hemen egotia, ez? Hiru lantalde sortu zidan, eta, fanginen ja,
gauza zehazten, da azkenean 9 pertsona gelditu ginen, eta 9 pertsona horren artean, esan, bai, nahi dugu, edo daku gogua, asmua, edo energia, hemen zeo zer martxan jartzeko, bai. Eta hori izan zen ingebena. Orduan hori, azkenean hori izan zen, bueno, guk esaten xau, talde sustatzailea, bai? 2025ko otsailean, zen, bueno, bai, 9 lagun honeik, gure artean ingu aurrea, bale? Hor ja, udalak ineben atzea pausua, bueno, ja, herritarren eskutan, hori da, zabiltzan asmua hasieratik, gelditu zen gabutana, eta jazta, ez? Beste laguntzaile honek, beste bi enpresa honek, ja, bukatu ineben, eta gu jarraitu geben, gure bi hastien ben edo gure bilerak iten, bale? Bueno, orduan hortik aurrera zen geben, 2025ko iraile arte, joan ginean, bueno, beste gauzatu bai, baina batez be estatutu sozialak landu, bai? Erabaki izan kooperatiba bat sortzea, bi aukera zen. Azkenean, honi forma bat emumisako, zela baita, ez? Bi aukera ziren, edo elkarte bat sortu, edo kooperatiba bat sortu. Orduan, bueno, gauza bakotza dukan bere, ez? Aldekuak eta kontrakuak, baina, bueno, garbi zuen, ze beste leku batzutan be, hola izan, indaue, kooperatiban ereduak emuten dauela aukera gehiago, inbiar da nahiteko. Azkenean, hau da, enpresa bat, zango dana, irabazi asmorik gabekua, bai? Baina azkenean kudeaketa bat dago atzetik, ez? Eta kudeaketa horieko elkarteen ereduak ez dago emuten nahiko, ez? Tresna ero nahiko aukerak. Eta kooperatiba eredua bai emuten dago, bai? Orduan horregatik, bueno, nahiko garbi eguen, baina, bueno, hortik pasago behar izan ginen bai. Estatutu soziala sortuz, landu zian, hortik bai, beste energia komunitate batzuk injakuatik edan geben bai, eta, bueno, eta aholkulari batzuk, eta, bueno, eratze batzarra, hemen reltzian ingeben, 2025ko iraile, bai? Hor eratu geben kooperatiba berri hau, irabazi asmorik gabeko, bai? Vale. Orduan, hor talde sustatzaileak azkenean izena aldatu eben, azkenean kontseilu rektoria kooperatiba dalako, baina, bueno, azkenean, pertsona berberak, bai? Bale, eta gero, ja, 2025ko irailetik 2026ko uztaila arte, bueno, hori ben ginean, bueno, jain beharreko, prozesu honek danak egiten, ez? Azizien, registroa, hor arazo batzuk euki eben, aurre atzea, papelak eta banko kontua sortu, aholkularitza aukeratu, asegi, dako, hemen oinatiko aholkularitza, informatika sistema aukeratu, eta ja, hola baita erosi bebait, eta, bueno, eta ziginean, gehibitzen aurretik bebai, baina lehen proiektua lantzen, bai? Lehen proiektu hori, azkenian, aurkeztuko dugu, baina esango da, Eltziako taberna gaineko teiatuan, gutxo berbera, teiatu torretxo bat dartian, ontsikutsuko, alde baten, eta apurba bestaldian bebai. Eta hori udalana da. Hori, erekin hori, frontal hori dana margotuta dagoena, kolorez, hori udalana da, orduan, udalakin bilera batzuk dugu ditugu, eta bai, udala, baina ziratik dago nola baite sartuta, murgilduta honetan, horbe, zamurtu dozku, hau, eta, bueno, udalakin dozkuna da, laga, bai, bateiatu hori. 25 urteako, eta energia komunitateak ingo duena da, hor gainean, oteiatu horren gainean, instalazioain, bale? Instalazioak energia komunitateana izango da, baina erekina udalana da. Bai? Horreguan, bueno, horra doztu. Guretzako asko zamurra izan da, teiatu publiko bat eukitea, astea horrekin, gero teiatu pribau batekin baino, ez? Gero asmua da baita, teiatu pribauetan, bizilagunen komunitateak gura badao, eskatzen bosku, bueno, hori aztertu, eta horren, holako prozesu egitea, ez, holako instalazioa. Baina, bueno, azteko, asko zamurra zan, da oso zamurfan da, hori, teiatu publiko baten, bai. Bale. Eta hor, bueno, horren inguruan, ez
proiektu horrekin lotuta, baizik eta orokorrien be bai, horre dela gutxi, 2026ko maiatzean, sinatu geben udalakin hitzarmen bat, hitzarmen bat, eta bueno, udalak horri pintzen dauena hitzarmen hori da, lagunduko dauela, lagundutzeko prest dauela, holako prozesuak aurrera eruaten, edo aldan udalak aldan egin lagunduko dauela, ez? Bai, teiatuan, kasu honetan, edo diru laguntza, baita, diru laguntza baten munduzku, edo, bueno, bere eskutan dauenan betzat, hori, lagundu aldan neurrixen, bai? Eta gure aldetik, energia komunitatetik, bueno, horre jarri duguna da, hori, bultzatuko ditugula olako proiektuak. Eta baita, sensibilizazio ekintzak. Eta gabarrez, gu gure aldetik, konprometitzen gara, olako gauzak bultzatzeko, eta martxan jartzeko, bale? Hori, hola laburtuta. Eta ja bukatzeko, gauza harremanetan be bai, Fagor taldiakin, Fagor taldiak dako bere erantzukizun, esateko, edo gizarte politikan, edo erantzukizun sozialen politikan, energia, hemen gure eskualdean, debagoienan sortzen dian energia komunitatei, laguntzeko. Diru laguntza batekin, eta baita, nolabait parte hartzen, eztabaideetan eta erabakietan, bai? Osea, ez bakarrik emon dirua, baizik eta parte hartu dut. Eta, oso pozik zentzu hortan, eta oindala oso gutxi, sinatu hitzarmena, eta, Fagor taldeko kide bat, inkorporoko da gure taldera, gure talde sustatzailea kontseilu errektorea, bai? Bale, hoxe da, oinarte inakua. Eta honei dia, hogara, oinarte gauzenak, ez? Laizter erango da, Fagor taldeko kide, honi esan duten kide hori, bebai hor sartuta, bengoz, honei gauz, bai? Baiatzi voluntari honek, bale? Bale. Bale, oin ja, itza leire pasoko xat, eta leirek proiektua orkestuko dozku, alde erdi teknikotik, bai. Bale, Raulek esandako moduan, nitzaiatuko naiz nahiko labur proiektuan alde teknikoa edo proiektua beha salketan, eta gero jaritzek alderdi ekonomikoa. Esandako moduan, instalazioak onkatuko aitziako teiatuan, hor urdinez agerketan daian bi teiatu erraitan, bat izango da justo taberna ganean geraketan dana, eta hor fango dira 15 panel, eta beste izango da ondoko teiatua, pilima txikina dela, eta keizpe bixo dakola, eta hor 65 panel kokatuko. Eta hola guztira potentzia estualatuea izango da 86,4 kilovatio pikokoa, 180 panelekin, eta udalakin adostu du bai lagapen akordio horren bitartez eta horren parte 115 izango dela udalantzat eta familia zaurgarriantzat. Urteko ekoizpena izango da 101 megabatio ordukoa, eta autokontsumo mota izango da kolektiboa soberakinekin eta konpentsazioakin, eta aurrera basalduko zer dan eta ze implikazioakon. Autokontsumitzaileanak egon izango dira instalazioa dauen puntutik 5 kilometroko erradio baten barruan, gaur egun gutxi gara bera oinati zentro dana eta zubila garaino, eta beste alderuntz isa udana goraino hartzen dauena, eta inbertzio estimatua 18.500 eurokoa izango da, eta laguntzia 53.400 euro ingurukoa. Baina hau gero ikusiko dugu detaile gehiagokin. Ordan, zer da autokontsumo kolektibo bat? Autokontsumo kolektibo bat esaten dunean ziri buruz gauz berbetan, ez? Kasu honetan, instalazio fotovoltaiko bakar batek sortuko dago argindarra, eta esan dako moduan, autokontsumitzaileak egongo dira 5 kilometroko erradio horren barruan. Eta ez da inolako instalazio barrerikin biharko energia hau banaketako, gaur egun dagoen energia banaketa, energia zarea erabiliko da energia banaketako. Ez da obrarik suponilen ez haulako ezer.
eta nola banaketan da energia kantitatea hau edo sortzen den energia hau. Hortarako erabiltzen dira banaketa akordioak. Gure kasuan eta opilima eta hau simplifikaike aldera erabaki duna izan da ingula instalazioa paketetan banatu, 0,5 kilobatioko paketetan, eta oran olako pakete bat hartziak edo erostiak, barkatu. Bai, hori da, osea, instalazioan zati pakete ditu xauen aguk 0,5 kilobatio, akordan parte hartzeko minimo zatixa izango da hasiera batean mentzat 0,5 kilobatio horrek hartzeia. Ordan olako batek emungotu eskubidea zati horrek sortzen dauen energia hori kontsumioa balizateko, autokontsumioa balizateko, eta autokontsumitzen ez dozun zati hori izango da zure soberakina. Autokontsumitzen ez dozun zati xasarera fango da, eta merkaturatzeak ingo dutu konpensau. Horregatik esatexako soberakinekin eta konpensazioakin. Gero fakturan agertu gizatzulako konpensazio zati hori. Zela konpensa egin da, pertsona bakoitza bere merkaturatzeakin konpentsazio akordio bat ukiko dau, hau da, sarera botatzen dauen energia horreangatik energia horreri balore ekonomikoa jarriko isako eta hori fakturan agertuko isako ostian, eta eta bueno, pilumat ikusteko fakturan gero zela geratuko litzaken faktura elektrikotan aldatuko dan gauza bakarra izango da autokontsumo konpentsazioko lerro barri bat eukiko dugula, sarera botatako eta ez autokonsumotako energia horreatik, eta merkaturatze bakoitzak jarriko izango energia horreri presio bat. Orduan, hori tarte berri bat eukiko eta deskontu moduan agertuko izango fakturan. Eta garrantzitsua bebai, esatea, inoiz konpentsazioakin ez dala diruri lortuko, hau da. Nik benetan erosibot edo hartu bot 0,5ko pakete hori, baina ez baldin badit autokontsumitzen, soberakin horreiatik ordainuko zenak ez dozt inoiz dirua bueltauko edo nore fakturia zerora eroango. Bakarrik izango alako benetan konsumidu duten energia horren parekoa maksimo. Hau da, hemen jarri du adibidez, pertsona horrek dako hilabete honetan konpensazioan 32 euro, baina bere energia aktiboan zenbatekoa bakarrik 15koa izan da. Ordan maksimo ordainuko xako 15 euro horrik eraino. Ez da inoz diruriketarago konpensazio horrekin. Eta horrekin hau. Vale. Bueno, autokonsumo kolektiboetan egoten da instalazio bat, hemen agerketan dena sorkuntza puntuan, eta gainontzeko kontsumitzaileanak egon lizke bai instalazio berian, edo beste dozein instalazioetan. Eta esan dagoena, ez da sareri bota behar edo gainontzeko obrarikin behar. Energia netea iken da modu artifizial edo matematiko batian, eta orduan gero banatzaileak hartzen dagoenean, banatzailean kasu honetan, gure kasuan oinargik, ikusiko da zenbat sortu da ordu sortu, eta pertsona bakoitzak zenbat konsumidu dauen ordu sortu. Eta pertsona horrek zenbat pakete fiktizio erosi dauen. Orduan ningo da ordukako kalkulu horrek, eta ikusiko da pertsona bakoitzari bere fakturan zezatik kendu bihaxakon autokonsumidu dauen horriatik, eta zenbat konpensau biharko xakon. Kable bat instalaziotik etxe bakoitzera. Bai, bana botatera sarera, eta eskenean da kalkulo bat. Eta queda. Eta zati ekonomikoa baritzak asanduko zen. Vale, bueno, txalde ondan hori. Aipatu dan bezala, ingo deguna izango da, paketetan banatu, sorkuntza osoa. Orduan, paketeak potentziaka banatuko dira, daukagun potentzia osoa 0,5ko paketetan inez, geratuko ditzaizkiguke 174 pakete. Bai? Bazkideen artean banatu alizateko. Esan bezala, bazkideen artean. Horrek esan nahi du, honekoko bazkide izan behar dela, eltziako proiektu hontan parte hartzeko. Bai? Honekoko bazkide batek, posible du ez hartzea parte. Baina parte hartu nahi duten guztiak, bazkide izan behar dute. Ados? Orduan, bazkide kuota daukagu, bazkide izateko, gonbidatu azaudete guztiok. Behin bazkidetuta gaudenean honekon, parte hartu alizateko, esan dugun bezala, ingo dugu lehenengo ronda bat, printzipioz,
0,5 pakete eskubidea danok eduki dezagun. Paketeak edukiko luke hasierako ekarpen bat ordaindu beharra, izango litzakela 200 euro. 200 euroiek izango liake kooperatibari ingo genioken kapital ekarpen bat, eta itzulgarri izango litzake. Eta honek, 25 urteetan zehar mantenduko luke hortzen, bai, kapital hori. Eta gero ingo genuken izango da, urteko instalakuntzaren urteko kostuak eta amortizazio eta gainerako gastuak ordaindu izateko urteko kuota bat ezarri. Eta bueno, ezarri dugu 30 euroko kuota bat paketeko. Bai. 200 euro hasierako ekarpeneko 200 euroiekin gure helburua da instalakuntzaren inbertsioa gure kapitalakin ordaindu izatea. Lehen aipatu da ditugu hor ia 80.000 euroko koste bat ordaindu beharra. Koste hori ordaintzeko diru laguntza jasoko dugu, diru laguntza Aldundian eskatu da, ari eskatzen bai energia erakundean, eta printzipioz bietatik zoze jasoko genuke, hor faltako litzakena, ekarpen honekin ordainduko litzateke. Hori kubritzeko ainakoa da. Baina esan bezala gero, itzulgarri izangoa. Bueno, hau litzake, azken finen orduan, inbarko genukena. Bai, astapenean 200 euro jarriko genituzke, eta urteko kuota bat ordainduko genuke. Urtez urte, 25 urtetan zehar. Guzti honekin, hemen ditugu estimazio batzuk eginda, baina, bueno, estimazio hauek oso aldakorrak izan daitezke, segun eta ze kasu daukagun. Zenbat kontsumitzen dugun, eguzki ordutan, zenbat ez, gure tarifa gaur egun, zenbatekoa dan, eta zenolako tarifa daukagun, tarifa finko bat, tarifa merkatu librekoa. Orduan, bueno, guk hemen indegu estimazio bat, kasu orokor eta kontserbat dore baten ikuspuntutik, baina zifra hauek, kasuan kasu komeniko litzak igual, bakoitzak aztertzea, ea zer nola egokituko litzaioken. Indegun estimazio izan da 170 autokontsumo bat eukiko bagenu, normalean dena ez dugu kontsumituko, orduan zozer sarera jungo litzake, horren arabera energia kopuru bat aurreztuko genuke, eta energia aurrezpen hori izango litzake urteko kontsumoaren 16%, 0,5 pakete bat eukita. Orduan, kilobatioko izango litzake, 132, 33, hau da, argindar kontsumoaren erena, energiatan nahi naiz, erena aurreztu genezake kilobatioko. Eta gero, diruan ikuspuntutik, 200 euroko ekarpen horrekiko urtean eukiko genuke 13% errentagarritasun bat. Bai? Behin kuota ordainduta eta dago kiguna aurreztuta. Baina, esate dizuete, hau indegu estimatzen, 170 autokontsumo bat eukiko genukela, ikusi beharko litzake ze preziotan egian ordaintzen gu kilobat ordua, eta konpentsazioko prezio ere zenbatekoa egingo liguketen, bai? Gure merkaturatzaileak. Bueno, zifra hauekin ikusten dugu gutxera bera, 7 urtetan itzuliko litzaiokela baldintza, oinarrezko baldintza hontan funtzionatuko lukenak. Bai ez, ikuste hauxe. Bai, bueno, igual bukatzu eta honekin eta gero galdera eta ja pasatzen geraz. Daukagu web horrian, doni prestatu egun simuladore oso txukun bat, eta bakoitzak indezake tanteatu gutxi gora bera, ea zer nola funtzionatuko lioken, zenbat neko luken, zenbat aurreztu dezaken bai energia ikuspuntutik, bai diru ikuspuntutik. Hoxe, web horrian sartu, hemen daukazue proiektutan, eltziako proiektura ju, nahiko errez bideratzen zaituzte, eta hemen kiko zenukete botoi bat simulazioan sartu alizateko. Bertan ikusiko zenukete gure proiektuaren datuak sartuta daude, beraz ikusiko zenukete hilabete ze sorkuntza kurba eukiko genuken, eta bakoitzak ero sartu dezake bere kontagailuko datuak sartuta eta datadiz uste ditzen den web horrian deskargatu ditzake bere konsumoak hilabeteka, egunka, urteka, eta sartu ditzake ez da ibadago ez traspaik, Raúl?
Badago beste transparentzirik? Ez. Indezake sartu fitxategi hori eta fitxategi horrekin ikusi benetan bere kurbak nola egokitzen dian eta ingolioke kalkulo aproksimatu bat, dago aukera sartzeko bakoitza ze prezio idan ordaintzen, ze kompensazio prezio lortu dezaken, eta orduan emango lioke estimazio zehatzago bat bere kasurako, bai zenbat demoran amortizatu dezaken, zenbat diru aurreztu dezaken, zenbat autokontsumitu dezaken, zenbat sarera botako luken, eta bueno, nahiko txukun da ona. Bueno, da ya pasatu. Txinxendu, bat igual bukatzen dugu. Ez? Hau falta. Bukatzen dugu. EPen transparentzia, ez? Hau bukatzen dugu eta... Eta ya gadera. Vale, hau laxo. Orduan, gaur ustaia 8, ez? Hori da, urrengo urratzak, zentzuk izango dian. Ba, gaur hasite eta emungo du ustaia 17 arte izen emanteko, bai? Hori horre gure webguneen bitartez, bai? Oneko.eus, hortik sartu eta hor. Muleke izena, gaur esan duten moduan be izena, horra.leke zean, papel baten, eta bai, hori, urrengo asteko ostiralian ja, ostiral arte, itxiku epia, zabalik izena emuteko. Vale. Gero hemen 20an, gu juntako gara, eta jaso dugun eskaera danekin, izena emuten danean jarri bidea izten pakete gura dian, ez? Ni gura hot, 2 pakete, pakete bat. Ba, asko konsumitien baut, etxian, hombre, zehaketeatik, jarri neke, ez? Baina, azkenien dira, 174. Osea, hau, ez dakit, igual batzuk, ez dakit, etorriko ziren non gaur, petzein igual hau txoio badala, ez da txoio, edo, depende, zela behiratzen da, por bat txoio esan leke, baina azkenien da proiektu bat, lehenengo proiektua, 1 kilobatioko proiektua, eta ez, ojala, jente asko apuntatzea, seinale ona, beste proiektu batzuk, ondoren, garriko jugu martxan beha bai, poli-poliki, baina, bueno, hemen sortuko da energia mugatuta dago, eta askoan artean oso gutxia. Tokako bakoitza, ez? Orduan, bueno, hoxe, horre egun honek izen emuteko, eta gero ja, hemen inguna da, bueno, lehenengo hueltan zela bait, esan, bueno, gutxinez pakete bat pertsonako, bai? Depende zenbat pertsona punto dira, zenbat, eta gero, hor bai, oin arte bazkidea dianak, zeia badaku 48 bazkide, bai? Nola bai, eta ez dakit, emun lehentasuna. Bazkidea dian ez dagoeneko, bueno. Eta gero ja, besteanak, apuntatzen dian beste guztientzak banatu, eta igual sosketatu inbiar dia be bai, jente asko apuntatzen bada, bai? Ikusiku, bale? Eta igual, bueno, lehenengo pakete edo satitxo hori, 50 batio, 0,50 kilobatio kuba, banatu eta gero, gelditzen badian dio sobran batzuk, horrei be, ikusiko zenba jente dauen, edo pakete bana be bai, atzera banatu, edo pakete herriak egin, edo, bueno, joango gara ikusten, bai? Vale? Hori be bai, eskatutakoan arabera. Vale? Zebatek pakete bat eskatu badau, bai, jazta, lehenengo bueltan, ja, eukiko bere paketia. Baina, igual, nik eskatzen badau lau, bigarren bueltan igual. Azkenean, ez dakigu zer gertatukan, zenbat jente apuntuko ez dakigulako, bai? Vale, hori ustaiak 20, vale. Eta gero emungu ja, hemen, bueno, ez dakik, 20an, 21an, joan gora ja zeui apuntatzen dienei hori informazioa bialtzen, eta zen, bueno, zuri toko zetu pakete bat, 2, edo dana alakua, eta hori eskatuko dutzuegu kupsa, bai, ze hau behar dugu foru aldundiko diru laguntza eskatuta daku, baina ebekua, energia erakundeko ez daku eskatuta ondiok. Eta hori, inbiozku, instalazioa ingo daben enpresak, bai? Euren bitartez ingo diru laguntza eskaera hori,
Bai, eta horretako, ustaila bukaerarako behar ditugu datu horreik. Eta kupsa da, batzuk jakin gozu, igual beste batzuk ez, kupsa da zenbaki bat. Fakturetan agerketan dan, bai, kontadorian, bakoitza dakon kontadorien zenbaki zela baita esateko, bai. Eta datu hori beharko dugu, hori dana prozesua egiteko hori behar da, bale? Orduan, ia posible da, 27ko ekuitea hori, pasatzaia enpresa horri, ekitermik izango da aukeratutako enpresian, bai? Arrasatekuak. 3 aurrekontu eskatu gitu, eta azkenien ekitermikeko aurrekontua aukeratu hemen, bai? Eta hoxe, bai? Hau izango da prozesua. Bai. Danok, hori danok. Bai, hori danok. Osea, hori da. Gero bazki izateak ekiko den bai, danok. Igual, ni esanekin bazkide, baina esanekin, ez da gura parte hartzea proiektuetan. Aritzek esan dagoena, ez? Gauza da, bazkide izatea, beste gauza da, proiektu baten parte hartzea, ez? Hori bakotza ikusiko da. Zizan ze alde aktivistatik edo, izan zer bazkide, baina igual ez duzu gura, ez dakizea arrazoi batik parte hartzea, ez? Proiektu zehatz baten, ez? Vale. Orduan hori, nik hori esatia, azkenian aurreztuko dana eurotan dala, azkenian zati asko iten badia, gauza gutxi, simbolikoa izango da, bai? Baina, horrekin, bai erabili hau dana ikasteko. Lehengo proiektua da, prozesuan asko ikasi dugu, oztopo pila bat egon dira, beste batzuk inakoatik bai asko ikasi dugu, galdera pila bat beti aurretatzea, beste energia komunitateekin bai zaretuta gauz, hemen debagoienan da beste batzuk, eta, pila bat erabitzi ikasten, orduan hau gura ben ja martxan jartzea, lehenengo mugarri modura, eta baita erabaki geben, zehor gauzen, bateria barik. Hori izan galdera ikurra ondixea, ez? Azkenean erabaki geben, bateria barik joatia, alde batetik, lehenengoa dalako, eta gura geben, guazen gau martxan jartzea, bestela ez du segula bukatuko, lehenengoakin, gero berandu hau jarrileke bateixe bai, hori pentsauta daku, berandu hau, eta diru laguntzak eskatu bai, separauta, bateixia jarteko, aldaia. Orduan, aukera dau. Hemendik ez da gizen bat denbora, nahi dugu bateriak jarri hor, proiektu enten. Ikusi bida nun jarri, ez? Eraikinen barruan nun kokatu, eta abar, baina aukera bat dau. Orduan, lehenengoa baterixia barik doia, apura gauza zamurtzeko, zeneko saltasun eukiten ari gara, bai? Baina, badoia, eta erabakita dauz enpresakin, eta hori, gero ja iraien gero aberre posiblean gaztea, eta igual gabonetako martxan dau. Kusiku, joda. Oia, enpresa horren, teiatuan egongo da. Bai? Ez dakit galderari dakotzuen. Bai, zuk dekzutu. Gauzak etzupen haiteko. Nik ez dakot ideipet, orduan, estremuak samurra ulerketako, jarrikot, adibidez, normal lan iken dauen batek, iken dauen 8etatik 6 eta etxetik kanpo, orduan horrek, imagine iken dut, dana residual maurako brauko dela, ordu horrekin ez dago gaztaiken energia, eta residual hori presioa jarriko xo konpainiak. Orduan jasoko, eta gero beste aldetik jubilo bat adidez 10etatik gaeko behatzi egin dauena, egun dana produziken dau, horrek, se supone, ingo dela 0,5 gaztau, ez? Eta orduan esan residuali jasoko. Hori daula idea nagusisa, ez? Bale, eta gero, oin bakoitzai 0,5 banaketan basatzu, abenduan da ustailean, ez da, nik imaginen dut, ez, ustailean produzioak asko ingo dela gora, bekainean. Orduan, ze pasauko zan residual extra horrekin? Berdina, gure esan, seguramente abenduan zela gutxi produzioan eta zuketxean beti okiko zuen konsumo minimo bat, bai, frigorifikoa edo entxufota geraketan dian gauzatik,
ez duzukiko seguramente hainbeste soberakin, eta udan ukiko zu asko soberakin gehiago, eta esan dakoa boal, ez dutzue danak konpensaien faktura. Ukiko zu igual larri, izan like. Baina, bueno, normalmente 0,5 kilovatiokin etxe bizitza baten eguneroko ritmoa dauenean, eta hola 0,5 esan izan beharko larri bez, Osa, nahiko... Ez nahi dudia, 0,5, baina gehiago, etzan tokauko bakoitzeko, oza, gehiago, etzan produziuko. Osa, 0,5 da potentzia, produzuko zan gehiago. Osa, guezatea, produzuko zan kilovatio ordutan. Vale. Osa, 0,5 kilovatio ordu izango da maksima. Osa, potentzia da instalauta dauena, osa, 0,5. Kapazitatea maksimoa. Beste gauza zenbat produzitzen badagoen instrukzioen arabera, eta hola, ez? Vale. Egarabien potentzia hor dago igual, egun dana, baina egarabien ez da deguzkirik orduan. Vale. Eta gero, konsumitzen soia zen einean, vale, es igual da. Ya está, soluzionatu datu xat. Vale. Ez ya, klaro xat neburo. Bai, nik hartukote. Bazkide izatiak ze bete bihar dakar? Bai, unikokua. Bai. Zer? Azkenean, bazkide izatia da... Badabil, da? Bazkide izatia da, kooperatibako bazkide izatia, egin da, batzar nagusia, ez da komenta, baina horre guen pinita beha bai, pasauxat. Urtean behin egin da batzar ogokor bat, eta horre bazkideak torre biako liateke, baina, bueno, gorrezkua teorikoki baina, bueno, indu ja bat, dara gutxi, maiatzien, eta gero, horre hartzen dira erabaki batzuk, erabaki orokor batzuk. Egunerokotasunien horretago dago kontseilu rektoria, hau dana kudeaketako edo, proposamenak itxeko eta hola hori Googlean duku. Gero, batzar orokorrean, zenbaki orokorrak, urteko kontuak, urteko plana, eta holako gauzak, baina bestetik, lan aldetik, ez ebez. Bai, baina kontseilu rektoria be aldaketan joango da. Bai. Eta bazkide horrekin osatuko da. Bai, normalien bai. Zu bazkide asko ikikia eta, bueno, gero, ikusten, proposatu behar danean kontseilu rektoriko aldaketak, igual, ez du piniko izen bat hola galdetu barik. Baina, bueno, ingoz gu gauz da ingu urte batzuk. Ikusten, baina zela da, 50 euro ipini, eta bete beharrak eta ez dut dauz, baina, bueno, ez da, lanik ez da. Hori gure gaunean, mugaporrian dauz estatutuak, eta komunida horretik irakurtzia, zeren eta elkartearen helburua ez da bakarrik energia sortu gehizi eta beste helburu nahiko potentia dauz eta hortan parte hartzaile interesgarria izan. Bueno, yo tengo varias preguntas. Voy a ir por la parte técnica primero. Entonces, en el tema de la instalación, habéis dado un planning más o menos de aquí a Navidad. Hay un punto importante que me figuró que habéis considerado y lo tendréis resuelto, que es el punto de conexión. Sí, está allí mismo, en el edificio, en un lateral. Y es de Oñargui. Vale. Entonces eso nos va a facilitar mucho. Al final todo es de Oñargui es de la distribuidora del pueblo. Entonces no tenemos que tratar con Iberdrola, lo cual es una ventaja muy grande. Vale, luego en los datos que habéis dado, a mí me gustaría saber un poco cuál es el presupuesto de lo que es la gestión y el mantenimiento. Habéis dado una cifra de 30 euros por paquete. Eso significa 6.000 euros al año. ¿Es lo que habéis considerado que puede ser el costo? El costo anual no llega a 6.000.
markatu. Bai, urteko kostuak ez dira ointxen zifra burun ez zehatzez ditut emango, baino. Ez baina zifra osoa zian, bueno, bai, 4.000 eta puto, 6.000, hor nun baiten dago. Izanlik, bai. Asegurua kontutan hartzen gabiltza, amortizazioa kontutan hartzen egia, azken finen egea ez dakagu mantenu zifra zehat bat, ez dakigu mantenua zenbat izango dian, aurten igual zoze aldatu behar da, zoze berriztu behar da, eta hurrengo urtetan ez. Orduan, ditugu estimazio batzuk inda, kubritze aldera ez, zifra horiek. Bai, 6.000 izan ditu, arrazoi ez. Vale. Habéis considerado cada paquete de 0,50. Esto significaría aproximadamente unos 500 kilovatios año. Son aproximadamente 1.100 horas de producción. Sorkuntzei buruz eizea edo potentziei buruz? No, te estoy hablando, si el paquete de la potencia es 0,5 kilovatios y tienes 1.000 horas de producción anuales, significa que produces 500 kilovatios al año. ¿Sí? Kilovatios hora. Kilovatios hora. ¿Correcto? Vale, entonces la estimación para una casa normal, yo voy a dar mi caso, yo consumo 3.700 kilovatios año. Entonces necesitaría prácticamente 7 paquetes para compensar, ¿no? O sea, zure consumo guztia kubri bat. Sí, yo tengo una teoría. Yo quiero producir tanto como consumo, independientemente del análisis económico. Desde el punto de vista de mi opción, es decir, a mí me gustaría que toda la energía que consumo la produzca. Otra cosa es que la produzca en diferentes horas y me paguen más o menos, pero ese sería el equilibrio. Es que antes, como has dicho, que 0,50 un paquete es equivalente al consumo de un domicilio. No he dicho que es el equivalente, he dicho que con 0,50 muchas veces no llegas a poder todavía autoconsumir todo lo que produce por los hábitos que tenemos normalmente. Ya. No que se produzca todo lo que se consume. Vale, luego otro tema, habéis dado ahí una cifra de subvenciones de 53.446. Entonces me gustaría saber de estas subvenciones de dónde vienen, porque que yo sepa hay 4 tipos de subvenciones. Una que es del EVE de 500 euros kilovatio, otra que es de la Diputación de Guipúzcoa, que creo que lo estáis gestionando, otra que es el ayuntamiento, el 50% del IBI durante 4 años, y otra que es la desgravación fiscal de la Diputación de Guipúzcoa del 15%. Entonces no sé aquí qué paquetes habéis metido. De momento, oingoz sartu dugun gauza bakarra da estimazio bat, betzen dugu ebetik datorrena, txugura bera, bale? Hori instalazioa ingo dauen enpresak, azkenien, eurak edabitz egunero horrekin eta esan duzko, bueno, normalean hortik egoten da. Hori da hartu duguna. Foru aldunduikua ez dugu kontutan hartu, ba ez izateko oso, ez da ausartegiak. Bai, gero igual, betzen dugu etorriko bala, igual aldaketan dira, hor jarri duen zenbaki batzuk, ikusiko dugu. Zetortzen badia bisak, ondixen dira, IBI eta azkenean dira zergak. Bueno, hori hortik datorrena etorriko da, baina batez be potoloena dira diru laguntza zuzenak. Bai? Instalazioa, hainbeste koste eta horako diru laguntzak. Eta hori, ebek emuten dau, eta Foru Aldundiak emuten dau. Eta bisak elkartzen badira, ondiok kostiaren zati, ondiok ondixoa ez daliko zan. Baina, bueno, ikusi behar. Dugura izan oso zenbaki potualak epitzea, por bat alde, bueno, konservadoren apurtxo bat gelditu, bazko gabe.
Ze hor, igual, dana etortzen bada, ba igual ikutzen du beruntza kuota horrek, edo sarrerako ekarpen hori, ez? Azkenean, eukibarik euren erabakizia, ezin dugu esan, zehazki zentu dira etorriko diran lehu dio guntzak, hori da isa justu bat. Bueno, horra kubritzeko eta ez izateko oso ausartak eta hor gelditu gora, eta zenbakizia borobiltzeko, esan dugu, bueno, hasierako ekarpena 200, urteko kota 30. Gauza bat, gero kooperatibaren gastuak, proiektuakin lotuta ez dausenak, hori be, ikusiko urtero hor kuota txiki izango da, baina kuota bat jarri edo ez, joan gora ikusten. Bai? Ze gauza da, proiektuak, ikuikoen kostiak eta gastuak, eta beste gauza da, kooperatibak orokorrean, ez da QSB, orduan ez dago gasturik, isa, ez? Bueno, egun baten, pentsau, ez da, aholkularitza gastuak edo, joan gora ikusten nola, igual, urte jarri dira kuotatxo bat, gastu horrei orokorra diana, ez da zena lotuta proiektu batekin, horri be bai neurri baten estaltzeko. Daku, Laster, Fagorre jarritako diru laguntza potente hori. Hori be ikusi beharko du nola kudeatu. Bai? Azkenean, erabaki izaten dana. Erabaki batzuk igual teknikoa dira, komponente tekniko handizekin, beste batzuk igual politikoak, zela bait, esateko, bueno, zeiten du, dana gaztau lehenengo proiektuan, etorkizunari begira beti kontuz eta zertarako gaztauku olako diru laguntzak, udalak emundako diru laguntza, beste batzuk etorriko dira bai, nola kudeatu hori, bueno, hori azkenean gure artean be, bueno, idea bat baku, baina adostu beharko du politika bat, azkenean irizpide batzuken nola egin hori, diru hori, poltza hori, horrek gastatzen joateko. Bai, horregatik, posible zen, proiektu hau dana estaltzea, diru laguntza batekin, Fagorreko, ez? Baina, uste dut ez dala, ez? Oso, zera, logikoa edo, ez? Bidezkoa, azkenien, diru laguntza horrek emuten duzku guri oso oinarri potentia, ekonomikoa, gauzak iteko, beste proiektu batzuk, ekintza batzuk, ero, ez? Inalizateko. Orduan, bueno, azkenean banatu bihu, diru laguntza kanpotik etorten dianak, ez? Erakundetatik, hori, ez? Fagorrena be bai, eta bazkiak ipinitakoa horreka balortu, ez? Eta ez hartu bakarrik eta hemen txoioazo bat aurkeztu, ez? Uste dute azkenean norbean poltsiko tipe bai, zehose jartea ondo dagoela, bai. Dakite, bai, fan naiz egin no, baina... No, creo que bastante claro. O sea que lo que habéis considerado fundamentalmente son subvenciones del EBE teóricas y subvenciones de la Diputación teóricas, porque las otras, las que he citado, la del IBI y la del IRPF, esas son personales. Esas no son a la cooperativa, sino que son personales y relacionado con esto, son personales, pero la gestión o la documentación necesaria para acogerse a ellas tiene que generarla la comunidad energética. Vale, la siguiente es para compensar el desfase entre generación y consumo. La vez anterior ya lo comenté, no hace falta las baterías, sino que existen las baterías virtuales. Entonces, la pregunta es, yo tengo una compañía, estoy trabajando con una compañía eléctrica, y entonces yo para hacer esto, ¿qué hago? ¿Gestiono con mi compañía eléctrica o va a ser una obligación de que todas las personas estén en la misma compañía eléctrica? Berez dakoztan, kompainia elektrika ez duzu hori, merkaturatzailea, la comercializadora, ez? Sí. Ba, izan hemen PHC, Goiener, Endesa, Iberdrola, ez? Hori, merkaturatzaileak. Edo, ba, Laster martxan jarriko dan merkaoina. Beste oina eta hone eta... merkaoina be izango da herriko merkaturatzaile publikoa, bai, hori be, baina, Laster jarriko da martxan. Bueno, ez bakoitzak ikusiko, bakoitzak dakon
merkaturatzaileekin jarraitu leke, eta horre, joango gara esaten nola egin gauzak, ez? Bakoitza zein dauen bere merkaturatzaileekin, bale? Informazio hori joango gara zuei esaten. Eta bateria virtualana hori bebai, alde bat ditzu oingoz, ezkenean, geldituko dan soberakin hori ez da handixa, besta. Orduan, sortzen dan ezkenean hori, esan duguna, proiektua da, 100 kilobatiokua, gauzenen artean pakete txiki, nahiko portzentaje handixa ikuste dut erabiko dugula. Joango gara ikusten, eta gero hori, aukera hori, bebai joango gara aztertzen. Hori edo bateria realak ipintziana. Hori dana, izango dira horrengo batzuk. Vale, y la última para acabar. En mi caso, yo digo, bueno, yo necesitaría para compensar todo lo que consumo 7 lotes. Lógicamente, no daría para 7 lotes para todos. Entonces, sí tendré opción en el segundo o en el tercer proyecto a seguir participando. Hori da. Galdera hona da, gainea izango da, erabaki beharko dugu, adibidez, bigarren proiektu bat martxan jartzen denean, eta zu buruzu oin, tokoko esatzu pentsau, pakete bat bi, eta geixo behar duzu, geixo nahi duzu, bale? Bigarren proiektu baten zantzu, bi beste pakete gura du, bale? Eta ikusten aukera izango da, edo, bi proiektuetan parte hartzea, aukera bat izango da, edo zure paketeak beste bati pasau, eta zu gelditu proiektu baten, bikin izan beharrean, laukin. Hori guango aztertzen, ze batzuk badabitze esperientzia horrek eukiten, beste energia komunitate batzutan, eta nik entzutako igual komunitate hobeto, egotia proiektu bakarra baten, ekubiarrean zure pakete horrek sakabanetuta ez dakizema proiektuetan, baina hori joango dana aztertzen, eta zuei aholku emuten momentua jaltakoan, Da hori, zuk hori estaltzeko, hori, azkenean, instalazioen potentzia da dana, eta oino oraindik, lehenengoa, ez da gondixa, simbolikoa dago dana, gero eurotan, miseria bat izango da, baina hori, azkenean dako indarra da, indar simboliko hori, lehenengo proiektua, herrixena, danona, azkenean bazkien da, energia komunitatea ez da inuna, danona, dan gauza bat, gu gabitza dana kudeatzen, gure denbora librea galdu boa, horretik doia polik-polik bai, baina aurrea doia, eta ia lortzen duen gamen gauza politik egiten, eta teiatu geixo hau plakekin estaltzen. Alde zarrian ezin leke, instalazioak egin, baina adibidez, San Lorenzo lakua oso teiatu politik. Horre ondo ez, egoaldea ez, begira, eta, aukera asko dozu, netin. Ondiok ez da bisa, ez. Eta hortaz gain, igual tokatzen da guk aztertuko dugu. Beste arlo batzutan, eolikuan, igual nunbaiten jarri leke mini eoliko bat, edo gehiago, mugikortasun elektrikoen inguruan bat, igual zerbait martxan jarri, azkenean lanea fateko, ikusten duzu, ezen da milaka eta milaka kotxe bakoitzen pertsona bat, baten da, hori besta oso normala da, baina, ohikoa da, baina ez da normala. Inleike zerbait hor, kilometro bat itiko zeratik hartzen dugu tonela tartiko kotxe bat, ez, pertsona baten dako, total kilometro bat, obi, oiru itiko, ez da, ez? Orduan, hor da aukera asko, ikusten bebai, oin, udala bebai jarri da karga puntuak, ez? Ia parkalekutan, azkenean dana da urratzak eta emutia eta danak laguntzen da. A ber, ez dutena oso garbi ikusten zela funtzionaien dauen bateixak olako proiektu baten. Osa, zuk baserri baten jartzen duzunean oso garbi ikustoten maura, ez? Kabian erabiltzen duzu eta egun eskargau gaba zehabili. Hola, Richardsen, eta ja bateixe virtualan nahi, ez dago idei pesean bez, hori ja deskolokau total. Bale, bateria normalak fizikoak funtziona egin daue autokontsumo konpartidoa lehena saldoten mogan gauza matematiko bat edo gauza virtual badala,
modu berdinean, osea, kasu honetan, kasu hipotetikoan, eltzean instalako zian bateixak, eta ordan egunez, dakotzun soberakin horrek, soberakin izan biharrian, bateixan bilduko zian, eta gabez eukiko zeben bai, zure pakete horrek produzingo babeen mugan. Ordan, gabeko zati batzu bai, ingoizatzen berdin, autokonsumi ingo zebela konsiderako zan. Osea, konsuma traslaien da orduz, basekamente hori. Eta gero beste aipatu hauena baterixa virtualana hori da merkaturatzaile ezberdinak eskinketan dauen gauza bat, konpensazioko limite hori, ez? Lehen aipatu una, zuk ezin zula konpensau energia terminoa baino gehiago, ordan diferentzia hori konpensa balizateko edo zela baita zuri buelta balizateko dirutan, inventau dago edo sortu eben baterixa virtuala daiketan xagoinak, eta da simplemente fakturan jotzuela beste zati hori bedezkontau. Baina, hori ja bakoitzak bere merkaturatzeiak inda nego zego aldago edo nama. A ber, ondo ulertuten, orduan, esan zuen 174 pakete banatuko ziala, ez da, pentsau 174 pertsona, bakoitza pakete bat. Baten bat faten ba, gehatuko zen pakete hori libre, beste bate kartzeko edo hola izango zen, ez? Osa, dana banatu jako zen. Eta kasu txarrenian jarreia, espero despasaia, 40 pertsona bakarri baldin bazian, dana banatu biako zen 40 artean. Osa, paketea ondizioak izango zian, o ze pasako zen. Bai, hori hola izango zen. 40 pertsona bakarrik apuntetzen badia. Dana banatu biako zen 40 artean. Horre instalazioa 1 kilovatiko izango da, 180 panel, eta horre banatu dugu. Eta horrek nesto, posi dugu zen, geixo tokoko xako. Beta baten bat. Ezako bat, bueno, ze pasekin da, panel asko tokatzen pasatu pentsau. Nire potatzen naiz, eta 10 panel, pentsau. Bai. Bateria barik, nik konsumiko dutena da, noiz konsumitzen dut, nire guardizan ez nago txide. Goizian, eta gero ja, arratzaren, oiunkaran. Guardizan da, euski orduak, dia, entzago oin ez, oin ordu asko da, baina, eta ez da gire, udazkenian, edo, gabizan, hori, guardizan, batez be. Goizian SBs oso gutxi, garien SBs, goizian azten da produzitzen epur bat, eta guardizan geixin produzitzen den orduak ordia, ez? Orduan, justu guardizan nire ez nago txien. Orduan, ze hor, produzitzen den bateriarik ez da badakotzu, momentuan da, produzitzen den momentuan, gaztaitzen duzuna momentuan. Hori da azkenian ingotzuen kontu hori, ez? Bai? Batuk eta kenketak ingotzue, orduan. Horre, igual, zentzu eixau ekileke, ja, bateriak ipintzea eta zentzu ordan, zuke duzu, akumulau, bai, ordu horreikian, asko produzitzen den, ordu horreikian, akumulau, eta ero gaztau, gutxi produzitzen den ordutan, eta zu bihar geixen dakotu ordutan. Justo, deskompensata faten da, oin, jubilau bat bentzau, igual, egunien zer etxean dau, igual, bai, konsumitzen dago asko egurdizan. Familia bakoitzian ero, edo itxurak, ego garrizeke hori izango da beste gauza bat, ikasi nola gaztau. Pentsau, 10 panel, jode, lavadora eta piniko de guarditzen. Justo normalien ez duzun egin bihar, ez? Igual, opera, David Purusiken instalazioa, ez? Lavadoria eta lavajia eta dana, guarditzen. Eta orduan, pertsona bate gura honean alko hau paketia itxi, eta movimento bat egongo da, gurotizan, oin sartuko dira X pertsona, baina gero batzuk. Zuki piniko zuen diru hori, 200 euro horrek, hasierako ekarpen hori, aritzek esan dago, informazio asko mundu, baina, momentaten, guro zufatia, proiektu hori, bueltako zatu. Eta mantenimentua jartzen zen egin eta marda estimazio bat, dementik urte batzuta igual da geixo, gutxi, o... Horregatik ipinera urte, 30 horrei, ze hori da gastuak eskatzeko. Baina bestia da, baita, hasierako ekarpena, geixo ez da normalien, ez bada, arazo bat finantzirua, baina proiektu batentzako geixo ez da eskatu behar, eta hori proiektua bukatzen danien, aukera da, mantentzea diru hori kooperatiban, 200 euro horrek, ze beste proiektu batzuk egongo dira, edo eta atzia, bai? Ze, diru hori proiektuekin lotuta egongo da.
Bueno, a ber, 160 pakete horrek eltziako plakana izango juk. Bai. Eta komunidade batek gure badau ipintia plakak bere telatuan, enbiako lukek bere bilerak, adostasuna. Bai. Asmoa, bai. Momentu hontan, proiektu hau eltziako plakandako bakarrik. Bai, bakarrik, lehenengo proiektua. Gero asmoa da hori, azkinen zertako udana, ez? Eta igual, galdera honekin lotuta. Hau prozesu udana azela egiteko. Azela egitea da gure eguna. Azkenean, onbiarrean beste, ez da gizien bat urte. Hor dagoen, hor kanpuan dagoen energia hori dala euskizia eta izien aprotxo bari. Hori doainik, ez? Da orduan, transizio energiteko hortan, gure, hori pintzeko, oazen hori bultzatzea. Orduan, hori, komunidade batek, ez? Bizitagunen komunidade batek, esan, hau, pintia, ze enpresari emungo xau, ez da, ze zeleken da hau, zen arduratuko da honekin, bueno, bai, jazta, sortu da energia komunitate bat, eta pango gora hori, jentiak, lehenko proiektu hau martxan jarri, gero ja, hori da, esmua, bai. Komunitate horrek, ara izango dago, energia komunitateari laga, teiatu hori, 25 urteako, bai? Teiatua eta etxia, bizilagunen, komunitateana da, baina instalazioa energia komunitateana izango da. Bale? Bloke horrek ingo daun gauza bakarra da, edo bizilagun horrek, sinatu hitzarmen bat, laga teiatua, 25 urteako, eta gero ja, hor baldintzak, ez? Kalkuloko ditu, zenbat jarri, zenbat diru, zenbat aurreztuko zu, zenbat energia sortuko da, eta banatuko da, sortuko da energia dena, hor apunta diran guztien artean. Vale? Eta hola, zango da, asko zamurrau, energia, bizilagun komunitate batek, odako erabakiak hartzea. Ez, jazta, hori dugu badakigu. Horregatik ezagen dugu eduguna ikastia honekin, lehenko proiektu honekin. Badakigu zeleken dan. Zuek egin behar, zein eriemun, zein kudeatu hau, zeta, enpresarita. Buia, bai, gure denbora librean, edo egun baten lan asko suposatzen badau, igual hartu biku langileen bat. Hori lan horreik administratibo eta daiteko, edo, baita, gabetzen zen, saretuta gauzela esan du, ez? Beste energia komunitate batzukin be, eta hori da sortzen Euskal Herri mailan, Akitania Berri, Nafarroa eta Euskadin artean horre beste sare bat, EH Energia, dako izena, eta asmoa da hori hor komunitateak, energia komunitateak, eta udalak. Egongo dira hor, bai? Bazkide, zela bait. Horren asmoa da, zabea sortzea eta hau dana, bakoitzak ezikia bere aldetik, lan berdina behin eta berriro, ez? Bezik eta eukitia, gauzatzu ja, tresna, pentsau, software, kudeak eta softwarea, danona hau izango da, pentsau, ez? Edo nola egin dian gauza hau, sinergiak aprobetxau eta behin eta danok aprobetxau hortik, eta hola, ez? Ez dela bakoitza errodia bere aldetik, ez? Esmaikin. Hori bagoia bai, polipoliki, alako, bai, mugimenduak agabi sortzen, bai. Raul, galdera bat igualen zalantzat urten izan aldalako, eta izan da 160 plaka horretat izan pasako litzaken 80 bakarri gure zenezko eskuratzeaz, X pertsonak. Igual horrek sortuko energia, hasieran herritar horrengan banatuko litzake. Igual galderia da, 80 horrek eskatzen dagoenak, 160 pagaiteko ekarpena behar dan, edo ez, zalantzat egon aldalako. Printzipioz bai. Eta igual hori joango ikusten ez, baina sortzen bada egoera hori, ostras, hemen jente gutxi punto da, eta gentiak eskatu daen pakete kopurua, ez da nahikoa, ez? Pakete kopuru osua betetzeko edo, ez? Raúl. Nola... Gertatzen ari da beste herri batzutan, eta egiten ari dabitzena da, espadau gentia prest paketeak erosteko, hor dau zati bat,
teorikoki galdu iten dana. Ez dauken haino bese konpentsatzen, eta hori doia sarera eta kitxo. Egiten da biena da, bazkide edo proiektu hortan parte hartzeko jende berria etorri bitxartean, energia hori bestien artien manatu. Ez dauka, ez da virtuala, da reala da, baino ez dauka beste kosterik, ez dozu zea etxik erosi. Zen nahi dut, zuk erostien nahi dozu bi pakete, eta ez dozu irugarren bat erosi gura. Ez dauz behartuta, inor, ez dauz behartuta. Orduan, galdu aurretik, zea etxik ez banatu, baina jakinda, gaineko sobera hartzen dozun zati hori, egun ematen igual, bueltatu, kein dutxen zatzula. Hori egiten ari dio, beste leku batzutan. Bai, lehen hori izitasunean, bate galdetu da, momentu honetan, komertzioa pertsona juridiko dienak, aldundian zela daukan baldintza batzu pertsona fizikoak izan gariela proiektu honetan ezin dute parte hartu. Baina badabiltza gure elkartea lanian, ia posible ote dan urrengo proiekturako komertzio txikiak eta pertsona fizikoak ez direna juridiko baizik sartzea. Eta gero argitziarren Ernestok ezan daunenekin, mantenu gastua gutxi gora bera izendatuta dauz inbertsioaren 5%. 2, laguntza gutxi gora bera 65% aurrekontuaren guztiaren arabera. 3, finantziroki eta jasangertazoren inguruan proiektua finkatuta dago. Ikusi duzuen moduan, Raulek emundako datuekin, ez du martxan jarri proiektuai diru aiko barik. Baizik eta diru eukita gero, finkatuta gero, eta bidegarretasun finantzieroa eukita. Eta laugarrena, elkarteak, kooperatibak behar duen bezero guztiei beren onurak personalak egiteko, ziurtagiriak noski, kooperatiba berak emungo dau, errentako deklarazioak eta ibiko udalaren laguntzak egiteko, hori ziurtau. Eta gero, urrengo proiekturako, zuk esan duzu moduan, pertsona batzuk baldin badakate momentuntan paketeak ez delako posible izan hainbeste hartzea, urrengorako bai. Eta gero, 5. Hemen ezan dana. Pakete guztiak banatuko dira dauzen personakin. Baldin badauz 50, baldin badauz 100, ero baldin badauz 164 paketeko. Bai? Listo. Vale. Eskerrik asko eta akordago horre papela dauela hor, gauzue izena emun, hor dakotzula papela bazkideak ez dianak, bai? Eta bazkidei aioko zatzue e-mail bat, formazioekin, eta beste bai, izena emun da gero, bale? Venga, eskerrik asko.